esaten zegunen bete egiten dugu kale jira, eta gaur kontzertukin batea tokatu zaigu egun berean, da goizean, etorregian, saio txiki bat indeu, leku arrotza darako guretzako, gau dutxu eta hola leidoren da jotzea, eta gero jatera geha kalera, bueltaten batea. Izan ere zuen gehiengoan behintzat kalean jotzen duzu, ez? Bai, normalean kalea jotzeo, Plaza Berrin, Triangulon, Zerkauzin, eta hori, leku itxitan, erregetko kontzertuan musika eskolan bertan jotzen duguna, eta hau, esaten zegunen, beste herriko musika elkartekekin jotzen dugula Leidorren. Aukera polita ikusten duzu Tolosako hainbat talde ezberdinekin elkartutako kontzertu hau? Hombre, bai, diferentea, gu bakarrik jo beharrean, beste batzukin, bai akordeakin, txistulariek parte hartze dute, dutzaineroak ere, eta musika mota desberdinagotzea, eta nik uste beste gauza bat ematen diola kontzertuari. Gazteek eta ondo bizi dute Santa Cecilia eguna? Ondo egi. Azten dira, problema da, horiek azten dira ospatzen bezpeatiken, eta gaur izaten dira lanak. Nola ikusten duzu musikaren etorkizuna hemen Tolosaldean? Oso, ben bakizu, karnabal diela eta txaranga diela, eta beti herri honetan beste ez dago. Artatzean asteburutan beti dago norbait jotzen kalian. Musika hemen ziurtatuta dago, Tolosan. Eta gaurko kontzertu berezi honetarako, zuek ezer berezirik, abesti berezirik bat prestatu duzue? Hombre, beti pentsatzen dugu nola gaina lekutxi batean jotzen dugu, zerbait bereziago prestatzen. Gainea nola esan dizuten bezala, beste elkartek ere jotzen dute, gutxi gora bera bi oiru pieza jotzen dugu bakoitzak, orduan saiatzen gara pixkat diferenteagoko, zaitasun handiago daukatenak jotzeko. Beno, Iñaki, Santa Cecilia fetxa oso seinalatua da zuontzat, musikariontzat. Normalean nola ospatzen den eguna da zuentzat? Bueno, aurrenekoa ikusten bezala, konzertu egiten dugu, goizen diana jo dugu, eta gero, pixka gaurko gure una da, eta saiatzea, konzertu berezi bat prestatzea, zerbait diferentia, eta aurten preparatu dugu, txistuk aparte sartu ditugu, bai marimba, bai txilibitua, eta besti nahiko politiak. Eta gero, eguarrein bazkariak, gero. Izan ere musikari asko eta asko zaudete hemen Tolosan, hainbat talde ere badaude, forma politia izan daiteke guztiak elkartzeko egun berezi batean. Bai, esan ondo etortu zaigu dena, eta jendarentzako ere, bai dultzainero ikusta, bai Isidro Larrañagaren taldea guk eta musika banda, eta nahiko egun politiak gatzaz da, konzertu berezia. Tolosarrok ere itxaroten dugun kontzertu bat dela esan daiteke. Bai, nik uste baietz, jendei uste zaio, eta beti sorpresa da, bai. Gaur naiz eta egun berezia izan, bestela ere urtean zehar zuek kalean ibiltzen zarete zuen abestia jodaz. Bai, guk igandero gotze dugu diena, igandero, gero jutekea auzoto batzuetara, segun zegoalde jedun, eta gero, guaina azkenek urte horietan ere, auzoia guztitatik deitzi digute festak itegu, bai, San Esteban, Berazubi, eta hane gotze dugu, eta gero hilen behin hola kontzertu bat. Generalen egite dugu bandakin batea, gu egite da horreneko partea, eta bigarrengoa bandak.